ezagutu ditzagun gaurko lehendabiziko bi gonbidatuak. 88 eta 86 urteko senar emazteak datoz. Ia egunero egiten dute mendibuelta eta erreuma zer den baote dakiten galdetu ezkero, erantzuna garbia da. Ez da pixka bat ere, gurekin dira Mari Carmen Sarasua eta Ignacio Iraeta. Aupa, Bikote, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri, Mari Carmen. Ongi etorri, Ignacio. Exeri lasai. Eskerrik asko. Exeri eroso. Mari Carmen eta Ignacio, ongi esan dugu, 88 zuk Ignacio, eta 86 urte dituzu. Oso ongi Mari Carmen hartu. Hori da, etxan bezala. Oso ondo. Horla behar da hemen. Eroso jarri. Oso jarri behar gara denok. Ez. Ondo dago. Hola, ongi. Ondo zabete? Bai, eroso. Eroso. 88 eta 86 urte dituzu, ezta? Hori da. Ondo, eta zuek oso aktiboak zarete, egunero adibidez, Mari Carmen, ibiltzea gustatzen zaizue. Bai. Beti izan da. Eta ez da utzi ibiltzea. Hori da, gure milagro. Eguneroko lanak, bai. Zergatik gustatzen zaizue hainbeste mendira joatea? Guretzako bizila dalako. Bizila eta medikamento. Bai, esaten da, ibiltzen ari zarenean ondoan daukasunarekin hitz egin ere asko egiten. Kontupila ederra esango diozu elkarri, ez da, Ignacio? Kontupila ederra esango diozu. Oito doazten bitartean, ez da? Aldapagoa zenen ez, Orduan isilik, ez da? Bai, aldapa bera, bai. Gaur komunikazioa asko lantzen da, ez da? Bai. Pixka bat. Segun batzutan, bestetan. Eta esaten duzue, erreumarik ez duzuela? Baietz, motxilan. Motxilan. Bai, horri biltzen da. Horri motxilan. Horri biltzen da, bai. Ja, etxen jartetzeakon, hor zazten deu, eta listo. Eta listo. Hala, ez gehiago goratzen, hori gauza hona da, Bai, hori izango da, Maitanek esan duena mentalitatea, ez da? Bai. Buruak garrantzia duka, bakizu hor dagoela, baina ez zara gogoratzen. Bai, baina nerekin jun behar dezu, nere bizila da, horrekin, ez da? Hori da. Ignacio, zuek urretxun bizizarete, udaran zarautzen egoten zarete, zen menditara joaten zarete? Hemen? Bai, orokorrean zen menditara joaten zarete? Aia, gero lehenko urten junkinan... Indo. Alindo. Indo. Bai. Ondo? Bai, zehaz... Nola da... Hor, urretxu inguruko... Ez, hemen, elindo de Zarau. Erdiora esan duzu, bai. Ados. Eta Elkanotik. Autobusen juten geha zeraino, miaraino. Hartzen dugu elkano. Miaino, bai. Eta gero bertatik erniora. Eta gero, Zarautz inguruan, ze urretxun bizizarete, baina udagaraian Zarautzera etortzen zarete. Bai. Hori udaran, Udaran iken. Udaran juten geha, aia, autobusen, gehor... Pagota ere, bai. Hartzen dugu pagotean, eta gero getari hori zera jaizten geha. Zarautzea. Hori buelta hori eman. Ona. Hasieran esan dugu egunero, edo, joaten zaretela? Bai. Ez dugu esageratu, ez da? Ez dugu esageratu, egunero. Ez, hori galdetuta. Bai. Alde batea bestea egunero juten geha, bai. Eta gaur egin duzue mendibuelta egin duzue? Gaur ez, hartu dugu. Honea tortzeko lasai. Bai, oineukitu egun batzuk ez gara jun, baina nire kulpaz. Zure kulpa? Ez. Eta noiz joaten zarete? Goizetan joaten zarete? Bai, goizetan. Beti goizetan. Goiza. Goizo ez, ergatikan. Gero nahi gauan gustatzen zaigu irakurtzen, oso bada importantea telebistan, hori ikusten. Eguerdi aldea. Eguerdi aldea. Gero berandu juten gaitera, eta gero berandu jaiki. Baina, gure martxa hori da, gero 11:00 12:00 ertatzen gera, eta ordu bitardiko irurak, segun zen luzero hartzen deu, ibiltzen geha. Ignacio, esan digute, perretxiko zalea ere bazarela zu? Bai, ibiltzen geha, bai. Bai, perretxikotan ibiltzen zara mendian? Bai, asko ibiltzen geha, bastante. Lego urten izan zen oso ona eta meretzi zunpela ibiltzea, bai. Aizu, eta Mari Carmen, egia alda duela urte batzuk Zarauztik urretxura BH batean bizikletan joan zinen? Bai. Nola izan zen hori?
nola zan, obra iten menetxen, zarautzen, da bukauzun langilea juntzan, da jabostetar dizian. Nik esan nun sortzirak arte trena ez neukan, hartu nun bizikleta eta Urretxura. Urretxuraino. Bai. Azpeitin heranun urasko, aldara zergatik neukan, azpurutxoko horri aldapa asko bat, darak esaten zuen hor, la pajar hartzen da horre, eta bildur horrekin joan, esan nun, Azpeitin, ura erango, freskau, eta hala, koeba, batez. Ignacio, nolako sasoia dauka, Marikazunek? Dauka sasoia de acero o gehiago. O gehiago, hori baino gehiago. Ikusiko dugu mendian nola ibiltzen den bixi-bixi, bideo batean? Bai? Ikusi egingo dugu, begira, Marika. Bai. Puntadia. Hori da, abiadura, Ino baki. Noizkoa da hori, bide hori? Lehen urtekoa. Iazkoa, lehen urtekoa. Lehen urtekoa, Laro eta bost urterekin. Zazpin punta esaten digu. Osa da, irimo, eta gero zazpin puntak. Eta zuek zertzarete, bidean lasai joaten zareten horietakoak, paisaiari begiratu eta disfrutatuz? Baita, hori bai. Guainaz gara ibiltzen nola, baina lehenago bai. Esaten du, geldituta paisajeak. Bai. Gozatu egiten duzu Ni bidea. daukat, begitan, Ordezara, esto de los cazadores junginan, la ruta de los cazadores. Eta ni daukat, handikan behira, zehara, nola da hori? Monte Perdido izango da? Monte Perdido eta Bizkaiek, bueno, daukat, da impresion intziak. Handik ertetzen du la ruta a los cazadores. Bai, beraz, hemen inguruan bakarrik ez kanpora ere ateratzen zarete, edo adibidez, 3 erregen maila, Euskal Herriko altuena, izen gehiagoan bai. izan da zaudete. Alabakin da bere gizonakin. Eta noiz joan zineten, 3 erregen maira? Ondala 20 urte, Eta gutxi gora bera 70 bat urterekin edo? Bai, hortxe. Bueno, sasoi ederra, gortino igotzeko? Han genden, en las cataratas, el Colocaballo, en Ordezan, eta han genden, nik esan nun, bainaz gehala zarrenak hemen da. Haitu zuen da, si, zuen zeate, zarrenak gina. Bai. Ederra. Eta alaba ipatu duzu, alabak ere mendizalea dituzue? Bai, eta gizonare bai. Bestea ez, bestea dakau kanpon eskonduta, Barcelonan da eskonduta, ura ez. Baina etortzen danen, bai, gurekin juten da bai. Eta ze esaten dute zuen ingurukoek, egunero mendira joateko zuen kultura honi buruz? Nahi la montañera esaten diota. Eta, no sé, envidia ematen diotan. Bai, ez da, hobeto mendian, taberna baino hobeto mendian, ez da? Bai, gu ez gara taberna oso gutxi juten. Ez gara taberna salek eta kale atzalden gero ez zai. Bueno, batzutan nire lagunakin kafetxo bat hartu, baino gutxi. Nei atzaldetan ja lasai nire gauzakin eta plantau. Zuen ingurukoek, zuen sasoi berdina daukate? Bai, bueno. Bueno, hola normalen bai, baina ibiltzen ez. Hola mendira, hola ez dio juten. Atzetik ez dizuete jarraitzen, ez da? Ez, gu bakarri juten geha. Gu bakarri. Bueno, alabakin, baiek, igual etxen badare, behakin. Juten dia izazpiraino eta gero etortzen dia, eta gero antiguan hartzen deu zehose, zakolin bat, zehose, eta etxea. Antiguan buelta maten dio bedokiri. Bai. Zirkuito da oso politia, da nibiltzen. Iria egunero juten gare. Araia egunero. Bai, ez da, hori 5 kilometroko buelta hori egiten duzu egunero, eta horrekin pozik. Bai, 5 eta batzutan gehiago, aurreago juten geha, 7.
Zazpi. Oin gabiltza bosten baino. Bost eta zazpi, Bai, tarte hortan. Bueno, hemendik Maitaneren gana metro batzuk badaude, ez daude imeste, baina Maitane zuen zai dago hor, beraz, segi Maitaneren gana, eta berak galdera berriak ditu zuentzat. Segi hortxe, bueltan. Hortxe, hemendik antxak. Hemen atzetik. Hemen badago bideziur bat, eta hortxe. Bueno, eskarrik asko. Bai, Bai, apa Mari Carmen, haupa Ignacio. Animo. Bideoiek ikusten nik zuen bide berdinak egiten ditut eta kilometro berdinak, Espero dezuek bezala iristea, belokiko buelta hori hola matea, Bai, bilak, Bai, dio. Horrek, enbidi hori... Bai. Hori ezautuko da zuzu. Bai, asko, horregatik. Baina ze politxa da, nik uste paraje horietan ez, eta adina gora doan nire. Bai, oso politxa da. Bitu, nik zuetaz pixka jakiteko, ze herritar berdinak geha, baina ez ginen ezagutzen, baina aurkitu dut, Asier Zalduak, herriko kazetari bat dela egin zizuela entrevista bat, eta oso esaldi politxa esaten do zuetaz. Berak esaten do, mendiarekiko eta bizitzarekiko maitasunaren adibide zaretela. Alaxe da? Alaxe, hortxe, danak. Hortxe sartzen dira dana. Bai mendia eta bai bizitza, ez? Bai. Hori biltzen gara, bai. Oso guztua. Irudietan ikusi dugu, Argi gelditu zaigula irudietan eta ere, Alaxe dala. Eta zuei ikusita, zein da zahartzaro on baten sekretua? Bizi normala eman. Bizi, bai. Normala. Bai. Janak, da pizkat zaindu. Bai, baina normal hori askotan ez dugu egiten. Eta hain erresa ematen duen askok ez dute egiten. Ez, baina... Kirola, ez zuek esan dezuna beste ritmo bat. Bai, ni naiz pizkat. Bale, baina hori hona da. Niretzako bai. Ordena ematen dut. Beti ez ordena. Nik beti izan ordeni disiplina bizimoduan berdala. Bai. Eta horrek posgarri ematen dizuzegatikan. Eta nolakoa da disiplina hori? Nolakoa da? Nola zer? Janariak ineta. Espaldi marko zo gogua, baina hoi jinin berdet. Bai. Hori da, nahiz eta gogoa ez izan, mugitu. Burua bakizu kokabera da euskala. Bai, erabat. Eta esaten dut, hoi ez pensamentu txarra fuera. Bai. Buruari kaso egin beharren zuk burua eraman, ez? Bai. Hori disiplina handia da, Bai, baina beti esan nahi zona. Bai, ze hori da gakoetako bat, mentalitate irikia. Bai, hori da. Bai, jendeak askotan uste du gorputz fisikoa dela, baina ez buruak laguntzen dugu. Zenbat aldiz, ze gorputz txarra, ez egualdi, baina hor da gehien mugitu behar gehan momentua, eta gutxien egiten duguna. Bai, hoxe ba. Beti ez, jartzen dugu, eta zuek eguraldi txarrarekin ere? Bai. Ignacio kalera? Nina dauzkak. Goizian, atzalden ez. Atzalden letu nik bastante. Bai, oso. Atxarletakoa zuen erritmora doan beste zerbait, ez? Irakurketa guztokoa daukazuen hori. Goizian egin dezueia aktibidade hori. Bai, indeu, ja. Gero baskaldula zailazai, otras ez da pizkatitu, baina nik segitzen dut nire gauzakite, guztua. Eta zuek nola ikusten dituzuek gaur egungo gazteak? Bueno, ondo. Bere epokako dia. Eta gure epokako. Bai, epoka bakoitzak berea daukala. Berea daukala. Arkitekturare nola dago, epoka bateko. Ba, berdina, orain beste epoka. Bete juten da aldatzen pixka. Bai, eta aldatu beharra dauka ere, ez? Claro, eta mugimendua da. Eta hemen, zein edo zer izan da zuen bide lagun zuen bizitzatan? Laguna? Bai, bide lagun, zer izan da zuentzat? Zer egin dizue zuen bizitza hobea izatea? Zuek, adibidez, zer izan da zuentzako vitamina, ez? Zer izan da zuentzako vitamina bizitza? Elkarrekin egotea. Claro. Hori asko, ez? Ja, 61 bat. 61 urte elkarrekin. Claro, eta ondo, osasunakin suerte eukideu, familiakin ebai. Eta bilobek zer esaten dizuete zuei? Bilobek, zer esaten dizuete zuei? Bueno, txoratzen dara. Eta zuek beraiekin? A ver. Eta bat dauku eta Barcelona. Bestea. Bestea hemen. Hemengo mutila, neko, eta garasi,
Barcelonan. Oin etorrikoa. Oin etorrikoa. Benetan eskerrik asko niko entxe bertan firmatuko nuke, zuek bezala zuen adinera iristea. Ai, lo creo. Eta zuen ikasketak hartzen ditute, Hori da, hori da. Aktibidadea, mentalitatea. Mentalidadea y exigencia personal. Eta exigencia personal, erabat ados. Hori da, hori bai dala, Eskerrik asko gaur. Importante. Bai, eskerrik asko mezu emateagatik gaur. Bai. Eta joan zaitezkete berriro Xebitan Maialenena, etorri zaten leku berdinetik, bale? Bueno, eskerrik asko. Urretxun ikusiko gea, Bai, hori da. Ederki. Ondo, Mari Carmen eta Ignacio. Etorri. Bueno. Beraz, Eseri, Mari Carmen. Mari Carmen, eseri. Horrenik ez daukatu. Horrenik oinez jarraitu behar du. Ondo. Bihar ere ibiliko zarete orduan, ez da? Bai. Euri egiten badu ere bai? Bai. Berdin, ez da? Aterpina, zapata jartzen. Eta aurrera, ez da? Bustitzen bazea pixkat, Oso ondo. etorri askarretxean, aldau, eta listo. Listo, freskura pixkat. Hor kontuz irristatu gabe eta gauza horiekin kontuz. Bai, hori. Txikia ematen du. Kontuz ibiltzen gara. Baina, hasta. Oso ondo.